Egun batek nahi hau hemen lurren eseri, aukera dugu zebe. Bueno, bazak idan hau den, polik-poliki hasi ingo geha. Bueno, elkartu da gaur hemen 2013ko Gabonetako idazan eta krisma lehiaketako sari banaketa egiteko. Ez da itanontzak tokiri dago, baina beti da pozgarria liburutegi hola jendez gainezka ikustea, liburutegia sarritan etorriko bagina, etortzen gana baino gehiago, seguroski, hobeto ibiliko gainake. Bueno, hasiko gara banatzen lehenengo krisma lehiaketako sariak. Esan behar dago, krisma lehiaketan eta idazan lehiaketan baita ere, lan pilo bat aurkeztu diala, eta, bueno, hemen sari batzu banatuko ditugu, baina esan, nabarrendu nahiko genduke partaieza oso ondia izan dela. Bueno, ez esan baina saria banatzeko, hemen etorri dira Txintxo, Zumarrako alkatea, Mikel Serrano, eta Aurretxuko alkatea, Oiane Zabaleta Txalo, bero bat, biei. Baina honetan hiru sari nagusi ez gain, epaimahaiak erabaki du aipamen berezi bat ere ematea. Eta kasu horretan aipamen berezi hori Urko del Rio Garziandiak irabazi du. Urko del Rio Garziandia. Hemen dago. Zuretzako diploma bat, gero bukaeran anterako dugu arrazi batano batean. Garazti Huebra, Orruña, hirugarren saria, Amaian, krisma lehiaketan. Gero okarretzen nago, uste krisma sarituak ikusgai gaudela kulturretxean, ez da biane? Uste, ez nago seguro, baina bai ez? Bai, jarriko ditugu. Lan sarituak izango dira ikusgai, beraz, aukera izango ez du Gabon guztietan. Hori da, Gabonetan nengo dira ikusgai kulturretxean. Bigarren saria maila honetan, Irene Urbano Jimenezek irabazi du. Irene Urbano Jimenezek. Amaian, lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailetan, Irene Urbano bigarren saria. Eta maila honetan irabazle izan da, Ariane Estadaio Jorrin. Ariane Estadaio Jorrin izan da irabazlea. Gaur bazareta duzukita baina. Santo Tomas bezperan. Lehenengo saria, Amaian. Maila honetako saria ia banatu ditugu. Orain, B mailako sariak emango ditugu krisma lehiaketan. Kasu honetan, maila honetan 230 lan aurkeztu dira, 230 lan. Lehen hezkuntzako hirugarren eta laugarren mailak hartu dute parte hemen. Eta maila honetan ere, hiru sari nagusi ez gain, aipamen berezi bat ematea erabaki du epaimahaiak. Eta aipamen berezi hori, Nerea Mendia Sánchezek irabazi du. B maila horretan hirugarren saria, Baitane Peña Ruizek irabazi du. Ez ez baina artesan, baina sariak diplomaz gain, sari nagusiei, material lote bat edo erregala lote bat dagoki bakoitzari. Maila honetan, bigarren saria, Saioa Mendia Sánchezek irabazi du. Diploma eta zure opari poltsa. Eta B mailan lehen hezkuntzako hirugarren eta laugarren mailetako atal hortan edo, krisma lehiaketan, Mirene Iriakez Portillo izan da irabazle. Mirene Iriakez Portillo. Eta beretzat ere, diploma eta material lotean. Eta pasa gaitezen, bai presa daukate sari hartu eta ospa, bazbare lekuak helduko duten ez da leku asko egiten. Ea bat, D mailan, maila nagusian, krisma lehiaketarekin jarraituz, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek hartu duzue parte, guztira aurkeztu dira 258 krisma, badira lanak. Eta aipamen berezia hiru sari nagusi ez gain baita ere banatu da, maila honetan, Jonander López Lucasek irabazi du. Jonander López Lucasek ekamena. Animo Jonander, torri dira hemen, argazkirako ere. Ea, baian egin muixu, hortxe, bakarrekin, mofraduako. Batekin bakarrekin. Oso, onda zorionak, Esan bezala, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetan, aipamen berezia, Jonander López Lucasek irabazi du. Zorionak. Maila berean,
hirugarren saria Nadaia Sedano Mirok irabazi du. Nadaia Sedano Mirok Krisma lehiaketan B maila hortan hirugarren saria. Zorion azuri ere. Maila hortan bigarren saria Leire Diego Perezek irabazi du. Diploma eta material lotea zurezat ere. Eta lehenengo saria D mailan Krisma lehiaketan Igone Aldama Urteagak. Irabazi du urtengoan. Eta hortxe zure diploma eta zure material lotea. Bueno, poliki aurrera moaz. Bueno, kasu honetan, epaimai lanak egin ditu, idaztan lehiaketa honetan, Zumarra Aurretxuko Bertso Eskolako kide egin dute epaimai lana. Eta hemen aktan idatzi dute, bueno, erabakia, sarionak esan aurretik edo, nabarmendu nahi izan dute maila batean zein bestean, partaidetza oso zabala izan dela, eta lan askoren maila bikaina izan dela. Hori dela eta maila bakoitzeko sari nagusia banatzeaz gain, epaimaiak erabaki du aipamen bereziak banatzea baita ere. Bueno, beste Krisma lehiaketan egin den bezala, baina hori aktan idatzi dute epaimaikideek. Orduan, A taldean, edo A mailan, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako aurrek hartu dute parte. Kasu honetan, idaztan lehiaketan 2 maila dira A maila, eta B maila lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek. Orduan, A maila hortan, aurkeztu dira guztira 232 idazlan. Eta kasu honetan, gai bat ematezan, idazlan idazteko, eta gai ezan, olentzero zahartu eginda eta laguntzaileak behar ditu. Hori izan gaia eta horren gainean egin behar zan idazlana, maila honetan. Orduan, aipamen berezia banatu dira, danea 2, 9 okarazkoan nago. 9 aipamen berezi eta 3 sari nagusi. 232 lanen artean. Hori, aipamenak azkenean esan du, bueno, lan asko ondiala oso maila honekoak eta hori dela erabaki du aipamenak ematean. Orduan, aipamen berezi bat jaso du esate baterako, hori da, Jone Etxeberria Basabek. Aipamen berezi da, A maila, kasu honetan diploma. Bakar dira, baina, bueno, ez da gutxi epaimaiak zure lana nabarmendu izana. Beste aipamen berezi bat, Aimar Izagirre Romerak irabazi du baita ere. 3. aipamen berezia, Orintze Estonba Martinek. Beste bat, Unax Etxaniz Perezek. Bosgarren aipamen berezia, Leire Pelaez Aranak. Aipamena baita ere, Mikel Aiastui Madinak. Bestetik, Leire Biezman Telleriak ere aipamena irabazi du. Beste aipamen bat, Uxue Egiguren Aranburuk. Eta azkenik, aipamena baita ere maila honetan, Maier Zaballo Zabaletak. Hirugarren saria, Larraitz Aranberri Otegik irabazi du. Larraitz Aranberri Otegik. Ez, seguro. Bueno, horren hortan jarri hortuin behar dut jendea irakurtzera, ez da ginik, Maila hortan, bigarren saria, Aintzine Maroto Mendizabalek irabazi du. Batek ez ez, esmenezkego danak ez ez. Ba, gero animatuko dira, saria banatutako, seguro behar. Eta lehenengo saria, A mailan, Iker Mendia Morillok irabazi du.
Bueno, lan sarituan irakurketa gerora utziko dugu. Pasagaitezen B mailako lan sariak banatzera lehenengo, eta gero saridunak animatzen diren lana banatzera. Hortarako kamara itzali ditugu ez urduri jartzeko horrela. Bueno, B maila honetan, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek hartu dute parte, eta lanea aurkeztu dira 251 idazlan. Eta kasu honetan gaia zen, idazlan egiteko gaia, aurten herritik urrun pasako ditugu gabonak. Hori izan gaia eta horren gainean idazlan bat idaztea eskatzen zen. Orduan, kasu honetan ere, 3 sari nagusi ez gain, 9 aipamen berezi banatu dira, eta horietako bat irabazi du David Nebreda Estrellak. Beste aipamen bat, Joseba Arratibel Ladronek irabazi du. Urrengo aipamen berezia, Unai Arratibel Llorentek. Beste aipamen bat, Unai Peña Ruizentzat. Zauka gertzeko esmotik hori. Beste aipamen bat, Izaro Torres Lópezentzat. Seigarren aipamena, Julen Cantalapiedra Zollorentzat. Naiara Abenar Moiak ere aipamena irabazi du. Zortzigarren aipamena, Igone Aldama Urteaga. Turismoa egiten ez ezik idazten ere abegia badu. Eta 9. aipamena, Kepa Telleria Arangurenentzat. Eta ja, pasa gaitezen, 3 sari nagusiak banatzera. 3. saria B maila honetan, Nekane Ibarzabal Pozuetak irabazi du. Bigarren saria B maila honetan, Mikel Alustizak Albilok. Eta lehenengo saria, B mailan, Markel Loyola Orbegozo irabazi du. Bueno, Markelek irakurringo du, baina nahiko nuke bestek ere gutxienez 3 sari nagusiek irakurtzea. Segi idazlan besteik ez dira, eta nik uste daukagula denbora hortarako, Eta gogoratu gaia zein zen idazlana idazteko, aurten herritik urrun pasako ditugu gabonak. Ea, Markelen idazlana. Nik otxiko izu mikrofono, Hansa dut izena eta 11 urteko mutiko morokoa naiz. Zeilan nahi atle bat gara, ni naiz gaztena. Aitak eta amak bien lan egiten duten arren oso diru gutxi dugu. Etxean jateko askorik ez dugu. Jostailurik ja ez dut ikusi nire bizitza osoan. Nire auzoko lagunak ere ni bezalakoak dira. Eskolatik irtetean beraiekin egoteko denbora askorik ez dut etxean lan asko baitago egiteko. Noizean behin nire gurasoekin hirira joaten naizenean telebista sartzen dituen denda bateko erakusleioari zudurra itxasita denbora asko pasa ohi dut irudi miresgarriei begira. Zer nolako agiraztasuna dauden beste herri
batzuetan. Zer nolako automobilak, zer nolako jostailua dituzten bertako haurrek. Egun batez behintzat horrelako jostailurik nire eskuetan izango banitu, egun batez behintzat baloi bati ostikada emateko aukera izango banu, etxera itzultzean, guraso eta nahi arrega guztiok egiten dugun geran lotarako begiak izten ditudanean, beste herri batean nagoela pentsatzen dut. Telebistan ikusi ditudan gauza zoragarri horiekin amets egiten du loak hartzen nauen arte. Erabaki dut. Asko kosta zai, baina ez dago bueltarik. Badakit etxekoek ez nautela ulertuko. Badakit negarrasko egingo dutela. Badakit ume bat naizela oraindik eta aurrerago ere egin behar dudana egiteko aukera esango dudala esango didatela. Etxekoi ez diet esango ezer bestela ez didate utziko ale egiten. Duela 2 aste ezagutu nituen Mohamed eta Alirekin Europara joango naiz. Beraiek badakite zer egin. Esan didate ez kezkatzeko. Esan didate merezi duela. Esan didate orain arte izan ez ditudan aukerak izango ditudala. Esan didate garai honetan Europa negu berriak ospatzen dituztela, haurrak opari asko jasotzen dituztela, kalean jende pila bat ikus daitekela. Jendea oso zoriontsua dela, kaleak argi zapailuta egoten direla, hotz handia egiten badu zerutik kotoizatiak erortzen direla. Nik ez dakit zer diren negu berria. Nik ez dakit zer den kaleetan jendea pozik ikustea. Nik ez dakit zer den oparia jasotzea. Nik ez dakit zer diren zerutik erortzen diren kotoiak. Ditudan gauza hurriekin fardel txiki bat egin dut. Prest nago gaua iristean Mohamed eta Alirekin elkartu eta Casablancako portura abiatzeko. Bihar, Alik nahi badu, Europan egongo naiz. Jakingo du zer diren negu berriak. Zer den zerutik erortzen den kotoia. Zer den. Iker Mendia Morillo da, amaian lehenengo saria irabazi duen eta kasu honetan gai ezan Olentzero zahartu eginda eta laguntzaileak behar ditu. Olentzero zahartu eginda eta laguntzaileak behar ditu. Hau da Ikerren idazan saritua. Olentzero mendian dago txikitorekin ikatza egiten. Astoak esan dio. Ai txikito, ez dakin nola banatu opari guztiak. Astoak ez zion erantzun, baina arrazoia zuela esateko arantza handi bat egin zuen. Horrelako arantzak egiten zituenean, astoak begiak okertzen zituen, eta Olentzerori tartalo etorri zitzaion burura. Ideia bikaina lagun esan eta honen bila abiatu ziren. Tartalo bere kobazuloan argi guztien artean lotan zegoen, eta ez ziren esnatzea ausartu. Izan ere umore txarrikoa baitzen. Ziztu bizian alde egin eta Basa jaunaren gana joatea erabaki zuten. Basa jauna gaixo zegoen, belauniko minez. Hain handia zenez, gehiagi makurtzen zelako. Honek laguntza ezinezkoa zuela eta lamien gana bideratu zituen. Azken hauek elurretan ibiltzeko arazoak zituzten. Olentzerok hau ikusirik osmanak eskertu zizkien eta bere kontu moldatu
beharko zela pentsatu zuen. Bere burua zahartua ikusten zuen, baita indar faltan ere. Hala ere, txabolako bideko bueltan animoak ematen zizkion astoari. Euskal Herriko umeek opariak merezi zituzten eta hauek banatzea ezinbestekoa zen. Txikitoren laguntzaz lortuko zuen. Txabolara iristean sorpresa galanta hartu zuen. Leku guztietatik galtzagordiak zeuden. Mariren aginduak jarraituz, opari bakoitza bere etxera eramaten zuten. Marik gertatutakoa jakin zuenean jotakila lanean hasi zen. Negu hartan ez zen opari gabeko umerik egon eta olentzero deskansatzeko aukera izan zuen. Eskerrik asko. Beste bat, beste bat. Zer famosak zaten, Beste kamaraz dut.